no es solamente un medio de transporte más. Suntsitu dituzue baso eta mendiak, urperatu herriak, desagertarazi kultura eta tribuak. Duen patrikak bete dituzten autobideak, abiadura handiko trena, gas eta petrolio ustiategiak martxan jartzeko. Naturaren suntsiketak aberastu zaituzte, boteretsu eginez, eta txikizioari garaipen maskara jarri diozu ez duen errelatoetan, katedratuen tesietan. Euri asko egin du ordea ipuinetan sinisteari utzi genionetik. Ondo dakizu ezuek, eraikitzeko asmotik sortzen dela apurtzeko beharra. Eta harritu egiten zarete ordezkatzen zaituzten unibertsitate zapaltzaile honen kontra egiten dugunean. Utopikoak omen gara Euskal Herritarrok. Herriaren eta herriarentzako unibertsitate bat eraiki behar dugula diogunean. Herri unibertsitatea eraiki nahi dugulako, nahi duguzuen hezkuntza eredu kapitalista patriarkalarekin amaitu. Aurrean izango gaituzue. Ikasleok gure bidea. Badator herri unibertsitatea.